Eguerdion, historikoa, erabiliaren erabiliz, esanahia galdu duen hitz horietako bat da. Baina beno, ados egongo zarete, oraingoa historikoa da. Etaren armagabetzea historikoa da. Eta beno, egun hauetan gertatzen ari dena aztertzeko, hemen ditugu gurekin Eguzki Urteaga, Euskal Herriko Unibertsitateko Soziologiako irakaslea, eta Nekane Altzelai, Foro Sozialeko bozeramailea. Eguerdion bioi. Eguerdion. Bueno, hasiko gara apur bat aztertzen, gertatzen ari den guztia. Agendan guztiok apirilaren 8 genuen apuntatuta, baina gaur apirilaren 7 etorri zaigu aurrenengo notizia handia. Etak dagoeneko esan du erakunde desarmatu badela. Orden honetan espero zenituzten gauzak, Eguzki? Bai, pentsatzen zen apirilaren 6 eta 8 artean segurazki komunikatu bat egongo zela, ez? Gogoratu behar da, azken aldietan eta ohitura hartu duela komunikatuak euskal komunikabidei emateaz gain BBC-ra ere bidaltzea, hori gertatu zen 2014ko desarmearen lehen saiakera horretan, Amsterdameko taldeekin batera, prentsaurreko bat egin zuten ondoren Bilbon, baina aldez aurretik BBC-ra bidali zuten, eta horren bidez lortu nahi duena da oihartzun mediatiko ahalik eta handiena nazioarte mailan eta gainontzeko komunikabideek berriz ere hartu dezaten. Orduan, timina ikusita azken finean ez da harrigarria momentu horretan plazaratu izana. Zuk ere bai espero zenuen? Bai, antzeko zerbait egia da, antzematea zehazki gertatuko den zaila da, ez da? Lan guztiak oso diskrezio handiz egiten diran eta egin behar diren ekimenak direlako eta hombre, zehazki jakitea zer gertatuko den zaila da, baina gutxi gora beratan lako zerbait espero ziteken, bai, horrela gertatzea, bezperan edo bezperaren bezperan lako komunikaturen bat eta bagian, bai, horrelako zerbait antzema espero zen, bai. Bai, bueno, eta desarmatu da, baina desarme prozesua oraindikan bururaino eman gabe dago. Une honetan, gizarte zibilaren esku leudeke arma horiek. Etak berak, esan du, bakearen etzaian erasoak gertatu daitezkela oraindik bihar bitartean. Eta Michel Beroko Irigoinek gaur goizean irratian esan du, halako gune gris batean garela une honetan. Espero duzu zerbait, luso moduko zerbait gertatu daiteke, edo... Nahiko zaila dirudi. Preseski, lusoako operaziotik ere ikasi egin dutelako, ondorioak ere atera egin dituztelako, eta zentzu horretan ondorioetariko bat izan da alde batetik instituzioak inplikatzearena, euskal instituzioarenak, bai Nafarroako gobernua, Eusko Jaurlaritza eta iparraldeko mankomunitatea, baina horrez gain ere kontaktu zuzenak mantendu dituzte ere Espainiako eta Frantziako autoritateekin. Gaur bertan Meilabaz kastekariak Jean-René Etxegarairen elkarrizketa bat plazaratu du, non adierazten duen modu esplizituan martxoaren 20an batu egin zela Frantziako lehen ministroarekin, eta bertan izan ziren ere Frederik Espainiak senatari sozialista, Alain Rousset eskualdeko presidentea, eta baita ere Guy Morvan dena Pirineo Atlantikoko gobernuko delegatua. Horrek adierazten du azken finean, kontaktuak badaudela, egon direla, baina hor Etxegaraik publikoki adierazi du, esanez nor egon zen bilera horretan eta ze datatan egin zen. Horrek ze esan nahi du, azken finean kontaktuak badaudela, hartu emanak konstanteak direla, Urkulluk berak adierazi zuen Etxetxek eta prentsaurrekoa eman aurretik edo elkarrezetak eman aurretik Urkullu batu egin zela Rajoirekin ere bai. Horrek esan nahi du azken finean, estatuak ere jakinean daudela eta modu batean toleratu egiten dutela azken finean gertatzen ari dela eta ez dirudi oztopo handirik jarriko dutenik. Hala eta guztiz ere irakurtzen badugu etak plazaratu duen komunikatua, komunikatu motza da, baina adierazten du alde batetik bera herritik sortutako erakunde bat bezala definituz, berriz ere armak herriari edo herriaren ordezkariei itzuli nahi dizkiela, hori da horrela adierazi egiten du. Eta gero, hala eta guztiz ere, esaten du ere, zuhurtziarekin jardu behar dela, eta azken uneraino espero duela ez dela eragozpenik egongo, ez? Eta aitortzen du baita ere Euskal Erakundeen parte hartzea ere. Hori importantea da, bintzeta aitortzen du Euskal Erakundeen lana ekimen honetan. Eta etak berak hori adieraztea importantea da, bereziki importantea da. Nik horri garrantzian diaman diot. Argi dagona da, dimentsio teknikoari dagokionez,
hurrengo orduak ere importantzia eukiko dutela, eta ikusi beharko dela nola gauzatuko den, baina ez da espero sorpresa hundirik. Bai, orain suposatzen da, gizarte zibilak, edo, etak armak eman dizkioen, herriari bueltatu dizkioen arma horiek, uneren batean Frantziako autoritateen esku utziko dituztela koordenada horiek. Hori gertatzen denetiken aurrera, zein da bakoitzaren papera? Zer egin behar luke Frantziako gobernuak, Frantziako estatuak, autoritate horiek zer egin beharko dute? Gizarte zibilak zer egin beharko du, hor zertan geldituko da? Armagabetze horren inguruan diozun, nik uste dut horre gizarte zibilaren papela zehazki armagabetzeari dagokionez hor bukatzen da gizarte zibilak izango ditu beste ekimen batzuk hartu beharko ditu bere baitan, ez dakit, biktimen egoeraz eztabaidatu beharko du eta lan hildori jorratu beharko du, edo presoena, edo beste hainbat, baina zehazki armagabetzearen dagokionez, bere horretan geratuko litzateke, eta estatu frantsesari dagokionez dagoen leku hietatik atera beharko ditu, besteak beste topatuak izan ez daitezen eta bestelako erabilera bat eman ez diezaion inork arma horiei, dauden leku hietatik atera eta hortik aurrera desegin, egin beharko lituzke arma horiek edo indargabetu gutxienez. Espainiako Auzitegi Nazionalak ere eskatu ditu, esan du nahi dituela arma horiek aztertu. Hor bide bat badago egiteko? Beraien aburuz badirudi badituztela orain bat kasu oraindikan erabat kasu horien azterketa edo bere horretan geldituta daude, eta horien inguruan azterketak sakondu nahi dituzte eta jakin nahi dute arma horiek erabiliak izan diren edo ez. Hor ja sartzen gehan beste gai zalantzagarriago batean, ez dakit horrekin kasu berriak irikitzeko asmoa duten eta horrek ez dakit infinitora ez, baina horrek egoera asko luzatuko luke eta nire iritzi behintzate okerture bai, ez da? Beste lan hildo batzuk jorratzerako garaian, ulermenak beharko ditugu eta ulermen horiek eta adostasun horiek zailduko lituzke. Beraz, nire ustez, gutxienez, arma horiek atera dauden leku horietatik eta indargabetu egin beharko litzateke. Bai, esaten dute, 312 erailketa daudela oraindik argitu gabeak, ez? Eta barne ministroak berak adierazi du, eta epailek adierazi dute, espero dutela, etak entregatuko dituen arma horiek, gero, autoridade espainolera bidalia izatea, eta ikustea, horietariko batzuk inplikatuak egon daiten diren, argitu gabeko hainbat ekintza edo atentatutan. Hori jakinik, posible da ere, beharra da, etak oraindikan baleuzka arma batzuk, atentatu batzutan inplikatuak direnak, horiek ez entregatzea edo horien koordenadak ez ematea. Oraindikan ez dagoena argi da, entrega hori nola egingo den. Ez dakigu ere ze eragile egongo diren bertan, egongo diren bakarrik Amsterdameko berifikatzaileak, frantsese autoridadeak, bake artesauen ordezkaritza bat egongo den ala ez, Eusko Jaurlaritzak eta Nafarroako gobernuak eta iparraldeko elkargoak ordezkaritza bat bidaliko duen ala ez, hori guztia oraindikan ez dakigu eta segurazki ez dugu jakingo gauza aurrera eraman ahal baino lehenago eta gauzak aurrera atera ahal baino lehenago, ez? Kontua da, lehen planteatzen zenuen eta egiten zenuen komentarioa hortik zijoan, hemendik aurrera zer, legia, demagun guztia ondo ateratzen dela, ez? Hori da atal teknikoa, gero badago beste dimensio bat atal politikoa da dena, bakearen artesa hauek adierazi dute bi ekitaldi mota antolatuko zituztela, bata izango zela 10 erditik landa bai bi mai inguru eta bai kortometraia baten difusioa, eta bestea izango litzatekena 3etatik landa elkarretaratze publiko eta zabalago bat, ez? Kontua da, erdibidean ekitaldi instituzional bat ere egongo den ala ez. Gaur berrian kaleratu dugun informazioaren arabera, bai izango da ekitaldi instituzional bat, bihar 10 aurretik, gainera Erkorekak ere esan zuen, beraiek 10 erdietarako lanak bukatuko zituztela,
baina oraindik ez dago argi ekitaldi instituzional horretan Jaurlaritzako eta Nafarroako Gobernuko ordezkariak izango diren edo ez. Badirudi Euskal Elkargokoak bermatuta daudela. Ekitaldi instituzional horrek zer izan behar luke, zein papel hartu behar lukete Jaurlaritzako eta Nafarroako Gobernuko ordezkariek, eta zuen ustez egon behar lukete ekitaldi horretan edo ez? Nola ikusten duzu? Egin behar ospatzen bada, azkenean bile, ez dakigu ospatuko den edo ez, baina nire ustez egon beharko lukete, gardentasunaren itzenean eta gizarteak ere informazio eskubidea ere baduelako eta horrek babesa ematen du eta benetan erakusten du parte hartu dutela eta parte hartze horretan sinisten dutela eta indarra emango lioke, ez da, gertatzen ari den egoera honi. Babes ekitaldi bat, litzateke, zure ustez? Ez, babes ekitaldi bat, ez gutxienez esan zeintzuk izan diren prozesu honetan parte hartu duten aktiboak, ez da, gizarte zibila, eta noski ez da egongo, ezin direlako egon, baina, eta aparte hor egon dira gizarte zibileko ordezkariak eta erakunde desberdinetako ordezkariak egon beharko lukete, esan ez gu izan geha, guzti hau aurrera eraman dugunak eta hau da egin dugun lana, ez? Baina, hortaz aparte indarra emango lioke egotek, ze jakin badakigu egon direla eta etak bere komunikatuan ere aitortzen du egon direla eta aitortzen die gainera egindako lan hori eta babes hori, ez? Baina, gero egia da, erakunde bakoitzak azkenean jakingo du bere mailan ze erabaki hartzen duen eta ze beste variable edo dauden erabaki bat hartzerako garaian, ez da? Orduan, azkenean ez dakit zer erabakiko duten. Baina, hiritar bezala, nahi iruditzen zait egon beharko luketela, horrek gardentasuna ematen diolako egoerari. Gogoratu behar da, Euskal Elkargoak bere kontseilu komunitarioa batzen duela, bere biltzar nagusia batzen duela 9. Eta hortik aurrera, hainbat gai aipatuko dituzte, horien artean ez da sartzen dirudienez armagabetzearen kontua, bai sartzen da aurrekontuaren kontua, eta horrek esan nahi du, nahiko luze iraun dezakela bilera horrek. Horrek esan nahi du, bazken binean bilera izatekotan aldez aurretik egingo litzatekela. Oso importantea litzateke azken binean Euskal Herriko 3 administrazioetako buruek, eta hor, delegazio bat bidaltzekotan izan behar da lehen mailakoa, alegia, izugarrizko indar eta esanai politikoa eukiko luke Urkullu, Barkos eta Etxegarai batuko balira. Horrelako ekitaldi batean, horrek bi gauza adieraziko lituzkelako. Bata da batasunarena, 3 lurraldeen arteko batasunarena, eta bestea da alduntzearena, enpoderamentuarena. Esatea, azken finean, Euskal Herriko instituzio ezberdinak gai direla, bereien kabuz, azken finean, protagonismo hartzeko, ardura politiko hartzeko, eta ez dutela Espainiako eta Frantziako estaduen beharrik maila horretan. Orduan, momentuz, Eusko Jaurlaritzak eta Nafarroako gobernuak egin dituen deklarazioak nahiko zuhurrak izan dira, nahiko prudenteak izan dira, esan dute itxuraz ez dutela delegaziorik bidaliko, baina situazio aldatu daiteke eta agian bereien postura berrikusi dezakete, batez ere ikusirik zer nolako dimentsio politiko hartzen ari den gai hau. Eta argazki horretan ez egoteak bere kostu politikoa eduki dezake besteak beste Urkullu bentzake. Hori ikusiko dugu bihar, badirudi azken ordura arte ez dela argituko, baina argi dagoen biharko beste zita bat arratsaldeko 3etan deituta dagoen elkarretaratzea da. Elkarretaratze hori zer izango da, zertarako da? Behin eta berriro, bakearen artez hauek adierazi dute nahi zutela akto solemne bat izatea, biktimak ere dirudienez bertan ordezkatuak egon direla, nahi dute bazken finean parteidetza ahalik eta zabalena izatea, baina dignoa izan dadin eta ez dadin hartua izan biktimen aurkako errespetu falta bat bezala edota desarmea bera ospatuko balitz bezala edo etaren jarduera armatua zurituko balu bezala. Orduan zentzu horretan, komunikabide ezberdinetan, bai Txetxek eta bai Michel Beriko Irigoinek egindako elkarrizketa ezberdinetan, kontu handiarekin azken finean saiatu dira
Alderdi Popularrak eta Alderdi Sozialistak garatu nahi izan duten mezu bat desaktibatzen. Eta hori izan da, arratsaldeko ekitaldia romeria bat izango litzatekeela, eta hainbat komunikabideek estatu mailakoak relebo eman diote mezu horri, saiatu dira azken finean puzten dimentsio hori, eta bakearen artesauak behin eta berriro saiatu dira pixka bat esaten zertarako egin den ekitaldi hori eta ze espiriturekin egin den, ez? Preseski nahi dutelako azken finean izan dadila etapa baten amaiera eta etapa berri baten irekidura kontutan izanik gatazkaren ondorioak oraindik asko daudela konpondu beharrak, presoen eta refuxiatuen kontua, memoriarena, elkarbizitzarena, eta etapa hori ondo isteak ahalbidetu lezakela azken finean gainontzeko gaiei ere modu egokian heltzea. Bat natorrera bat, berak esan duenarekin, baina gainera irudikatzen du ez direla biktima gehiago egongo, bintzate etaren aldetik ez direla biktima gehiago egongo, ez? Orduan hori ere importantea da, eta badaude arrazoiak horrelako elkarteratze bat egiteko ere, ez? Esan nahi, Euskal Herriko hiritarrok ez ditugu orain arte bizi izan ditugu egoerak berriro ere bizi nahi, eta honek amaiera bat eman diezaioke egoera horri, eta beste eztabaida batzuk hastiko dira, ez? Beti esan izan da, ez? Indarkeriak hainbat gaien eztabaida oztopatzen zuela, edo zailtzen zuela gutxienez, edo adostasunak ezindu egiten zituela. Euskal gizarteak esango du, bukatu da indarkeria, eta bain hasi gaitezen, ez? Beste aro berri batean, eta guazen gelditzen dien beste gai guzti zail horiek jorratzen eta adostasunak lortzen. Hori da adierazten nahiko dena, ez jai giro batean, baizik, beste gogoeta batzuk eginez, ez? Hala ere, biktima batzuk azarre agertu dira, eta Pepek gaur bertan du beste ekitaldi bat, esaten duelako, etaren ibilbidea zuritzeko ekitaldi bat izango dela biharkoa, eta garaitu dela, argi esan behar dela, orduan, beraiek horretarako egingo dute ekitaldia gaur. Nola ikusten duzu hori, errelatoaren borroka ere hor dago? Beraiek horrela bizi dute, eta beraien bizipena da, eta horren kontra ezin da ez errezan, beraiek horrela bizi dutelako. Baina beraiek ulertu behar dute, horrea joango gehan batzuk gutxienez pentsatzen degula, guk ere ez degula nahi, beste inor beraiek pairatu duten hori pairatzerik, eta besteak beste hori esan nahi dula, ez, ekitaldi horrek. Gertatu dira, ez behar asko, min eta sufrimendu asko gertatu da herri honetan, baina guazen urratsak ematea berriro gertaz daitezen, eta urratsau horietako importanteena dela esango nuke nik gainera, ez? Interpretazio kontua dira, baina ere sinistu behar dute batzuk ez degula nahi, ez? Sinesten degula ez degula nahi beraiei gertatu zaiena beste inorri gertatzerik nahi. Zaila da. Beraien ulermen hori lortzea, ez da, baina, errepikatu beharko zaie, nahiz eta beraiek beste mezu bortitzago batzuk jaso gu ekitaldi horren kontra. Pepek gaur bertan antolatu duen, edo antolatzeko asmoa duen ekitaldia kontraprogramazio batean sartzen da, eta aipatu duzun bezala errelatoaren borroka horretan, ez? Hori frankismo garaitik eta ondoren ere beti Espainiako eskubideak obsesio eduki du relato bakar bat ezartzearena eta inposatzearen ideia horrekin, ez? Eta esfortzu handiak jarri ditu horretan, eta jarraitu egin nahi du hainbat komunikabideek estatu mailakoak ere releboa ematen diote ideia horri. Kontua da, atzoko legebiltzarrean ikusi zen Pepek ze ordezkaritza daukan, 9 diputatu ditu, eta gainontzeko alderdi guztiek deklarazio edo lege proposamen horren alde egin dute. Gogoratu behar da ere, aldez aurretik ere, Hego Euskal Herriko gehiengo politiko eta sindikal zabalak zer-nolako adierazpena sinatu egin duen. Eta konparatzen badugu adibidez, Luhusua eta gero egin zen ekitaldiarekin, garai hartan batez ere ziren sindikatu eta alderdi politiko abertzaleak kasu honetan gehitu egin zaizkio, bai Alderdi Sozialista, bai Podemos, Comisiones Obreras eta UGT. Horrek esan nahi du, azken finean, Hego Euskal Herriko gizartearen eta ordezkaritza politiko eta sindikal oso zabal baten adostasuna lortu egin duela.
eta PP oso bakarrik geratu da, eta PP konstiente izan behar da ere, Hego Euskal Herrian ze pixu politiko daukan, eta zer representatzen duen, eta berak inposatu nahi duen relatoa minoritarioa dela, eta onartu beharko dela demokrazia liberal eta parlamentario batean, ez dela relato bakar bat egon beharrik, baizik eta bakoitzak eduki dezakela historiaren bere irakurketa propioa, eta denak dutela kabida azken finean, espazio publiko batean, ez? Eta uko egin behar zaiola azken finean relato bakar eta bateratu bat inposatzearen tentazio horri. Nikala ere, gehituko nuke, ados egondazuk esandako horri, sinisgarritasunak kendu nahi baldin badiote ere bihar gertatuko den ekitaldi honi, bizkartzainak ere dagoeneko kendu dituztela, ez? Gelditzen ziren hainbat kargu publikoei, joan den astean edo aste honetan ere kendu dio. Orduan, horrekin esan nahi da beraiek ere mezu kontra jarriak ere bidaltzen dituztela, ze alde batetik kritikatzen badute ere biharko ekitaldia eta zalantzan jarri nahi baldin badute ere armagabetzea eta bestalde haidira urratsak ematen armagabetua egongo baliz bezala eta adibide bat hau da, ez da, kendu dituztela dagoeneko gelditzen ziren kargu publikoen, hainbat kargu publikoek zituzten bizkartzainak ere. Eta relatoaren inguruan ze zaila, izango den hori, eta zaila da, ze oraindikan gerrati zibilaren relatoa ere ezin izan da bateratu eta ezin izan da ulertu eta ez gera gai ez da ere esateko batzuk horrela pentsatzen dute eta beste batzuk horrela edo batzuk relato horrela ikusten dute eta beste batzuk beste aldera. Hori onartzeko ere gai ezkera eta joan den astean Gipuzkoako Aldundian gerrate zibilaren inguruko pelikula bat estreinatu zen, eta Denis Itxaso bera atera zen kritikatuz, ez? Baina ezken relatoa alde bakarretik kontatzen du pelikula horrek, eta ez zela bat ere eroso sentitu Aldundiko egoitzan pelikula horren emanaldian. Ez dakit, zaila da, inoiz ez dago inor erabat ados, eta zaila da. Askorako emango du, ibilbide luzea izango du guzti honek, baina pixkat, PP zari ginela, Espainiako gobernuak izan duen jarrerarekin ere alderatu daiteke. Pixkat, atzera begiratzen badugu, 2011ko urrian Aieteko adierazpena eta gero, etak armak utzi zituenetik gaurko desarmatua dagoen arte, pasatu da denbora bat, eta etak berak esan du gaurko agirian ibilbide gogorra eta zaila izan da Espainiako eta Frantziako estatuek ahal bezain beste oztopo jarri dituztelako garaituen eta garaileen eskeman tematuta bide polizialetan gotortuta. Aste honetan bertan, Vicent Fisasek eta Gloria Guzmanek, Odei Iruretagoiena berriako kazetari ere, erreportai batean esan diote, Espainiako gobernuaren jarrera oso zaila dela ulertzeko, ez duelako armagabetze prozesu batean parte hartu nahi izan. Nola ikusten duzu hori? Orduan, argi dagoena da, 5 urte baino gehiago pasa direla, etak bere jarduera armatua bertan bera utzi zuenetik, eta hortik aurrera etak adierazi zuen prest zegoela azken finean modu unilateralean eta verifikatuan desarmea gauzatu ahal izateko. Saiakera bat egon zen, 2014an, Amsterdameko taldea ere implikatu zen horretan, Iruñez Toulouseko apartamentu batean egin zuten eszenifikazio bat esanez, dekomisoa aurrera zijoala eta lehen entrega bat egiten zutela, naiz eta arma kopurua txikia izan. Zer gertatzen da, momentu horretan hori oztopatze aldera, Audientzia Nazionalak deklaratzera dei egin zituen, baita Baionako komisaldekiak ere bai, eta horrek pixka bat uzkurtu edo beldurtu egin zituen ere Amsterdameko ordezkariak ikusten zutelako ez zegoela segurtasun juridikorik hori aurrera eman ahal izateko. Edozein kasutan, etak aurrera jarraitu zuen dekomiso prozesuarekin eta Frantziako eta Espainiako gobernuak nola bereien borroka antiterroristan elkarrekin doazen, hainbat atxiloketa ere inak izan ziren, gogoratu behar dira, Biarritzeko atxiloketak, Ortzaitzekoak izan zirenak, une berean ere Baigorrin atxilotu zituzten etako delegazio osatu zuten bi ordezkariak, Sorzabal eta Pla bera, eta horrek erakusten zuen bi gobernuak oztopoak behin eta berriro jarriko zituztela. Zer gertatzen da, inpas egoera horren aurrean, Ipar Euskal Herriko hainbat
ordezkari gizarte zibilean importantzia eta itzala zeukatenak erabaki zuten egoera desblokeatu egin behar zela eta gizarte zibilak protagonismoa hartu behar zuela ekimen horretan eta orduan 5 ordezkariak, gero Luzuako 5 bezala ezaguntuak izan direnak, erabaki zuten etarekin harremanetan sartzea, ikusteko posibilitaterik zegoen armen eskuduntza horiek hartu zezaten, arma horiek inhabilitatzea eta gero frantses autoritateei eman alizatea. Orduan gertatzen da Luzuako operazio poliziala eta horrek ikusi zen biharamunean bertan zer nolako oihartzuna lortu zuen bai mediatikoa baina baita soziala eta politikoa ere, Baionan manifestazio jendetsu bat izan zen, 4.000 pertsona batu ziren, ondoren 655 hautetxik deklarazio bat helarazi zioten frantses gobernuari esanez eta eskatuz inplikatu zedin desarme prozesu horretan eta jarrera aktiboa eduki zezan eta argi dagoena da hor inflexio puntu bat ere izan zela. Are gehiago kontutan izanik frantses komunikabideetan zer nolako oihartzuna eta zer nolako trata ere eduki zuen. Le Monde, Le Figaro, Libération edo Le Journal du Dimanchek artikulo nahiko zabalak dedikatu zizkioten gai horri eta nahiko kritiko agertu ziren frantses gobernuak eduki zuen jarrerarekin. Eta argi zen hortik aurrera batez ere kontutan izanik frantses gobernuak gero aske utzi zituela naiz eta inputatua izan Luzuako 5, erabaki zutela aurrera segitzea eta arazo hau, kuestio hau, bai ala bai konpondu beharra zegoala. Eta ikusi zutelarik azken finean frantses estatuak eta frantses autoridadeak gizarte zibileko ordezkariek aurrera egingo zutela eta inplikatu egin zituztela eta harremanetan zeudela euskal instituzioekin, Amsterdameko ordezkariekin eta Frantziako eta Espainiako estatuekin, hor ikusi zuten aurrera eramango zutela prozesu hori eta orduan erabaki zuten ez oztopatzearena. Hau guztia, iparraldean gertatzeak badu ez da kasualidade bat, ez da? Ez da kasualidadea, da egon den aukera bakarra. Erabat etxita eta itxita egon delako Espainiar gobernua, ez da? Ohikoena izaten da suetena aldarrikatu ondoren ibilbide horri bat marraztea edo prozesu bat nolabait diseinatzea, urrengo urratsak zehaztea eta pauso horiek ejekutatzen joatea, baina Espainiar gobernuarekin hori ezinezkoa izan da, berak betidanik pentsatu izan du hemen ez dagoela gatazka politikorik, hemen etaren terrorismo arazoa zela soilik konpondu beharrekoa eta hori modu polizialean konpontzen zen zerbait zela. Orduan erabat sinistu du bere argudioa eta azken muturreraino eraman du. Beraz horretzeon bestelako irtenbiderik. Frantses gobernua beste dinamika bat jarraitu du, ez? Eta adibidezean herri batasuna edo etzan alderdi ilegal bat izan inoiz, eta beste jarrera bat izan du edozein kasutan gai honen inguruan. Egia da, bai antiterrorismo politikan Espainiarekin bat egin dula, oztopak ere jarri ditu, ez ditu gauzak erraz jarri, baina jarrera diferente bat izan da, orduan ez da kasualidadea. Bai, eta gero bakearen artisauak edo Luzoko 5, hasieran 5 zirenako hain bakearen artisauak gehiago diren arren, ezerekin, inorekin lotu gabeak izateak ere eman die beste askatasun bat eta indar bat ere bai, ez da? Gizarte zibilaren indarra... Gizarte zibilaren ordezkariak dira, Michel bera izan zen Laborantza Gamarako presidentea, Txetxe bera Roble Sarangiz fundazioko ordezkaria da, hala eta guztiz ere oso trajektoria luzea eta militantzia luzea daukaten pertsonak dira, eta historikoki beti izan dira abertzaletasunari lotua. Txetxe bera abertzalen batasuneko ordezkarietariko bat izan dakoa da, alegia Ipar Euskal Herrian oso txikia den, pertsona asko daude, saltsa askotan sartuta, eta preseski horrelako emozioa sortu zuen beraien atxilotuak horiek zirelako ere bai.
eta etzelako edo nor, eta pixu bat zeukatelako azken finean, ez bakarrik alor politikoan, bizitza sozial eta sindikalean ere bai, ez? Baina aurrekoari lotuz, esaten delarik iparraldean gertatu da, baina gertatu da ez da kasualidadea. Zeren iparraldean lortu diren adostasun sozial eta politikoak hegoaldean ez dira ikusten. Eta hori ulertzeko itzuli behar da, 80. hamarkadara, non momentu horretan eragile instituzional eta sozialak erabakitzen dute konfrontazio logika batetik operazio logika batera pasatzea. Eta orduan sortzen dira garapen kontseilua, hautetsien kontseilua, erdi instituzio horiek deitzen direnak, non batzen diren eragile guztiak, alderdi politikoak, sindikalistak, gizarte zibileko ordezkari ezberdinak, eta non pixkanaka demoraren poderioz konplizidadeak sortzen diren, eztabaidaren kultura bat ere nagusitu egiten den, eta horrek ahalbidetu egin du pixkanaka adostasun transversal eta zabalak lortzea. Horrek ahalbidetu du adibidez euskal instituzio propio bat lortu izana, eta horren inguruan Ezker Abertzaletik eskubi frantsesera ere lortu diren adostasun zabalak. Baita bakegintzan ere bai, gogoratu da 2014an Baionako deklarazioa izenpetu egin zutela gaur egun desarmea sustengatzen duten pertsona berberek, Espainiak, Etxegarai, Lazer eta guzti horiek bertan zeuden jadanik, ez? Eta orduan horrek esan nahi du azken finean kapazitatea eduki dutela mugak gainditzea, ikuspegi partidista alde batera uztea eta adostasun zabalak lortzea herriarentzako interesgarria diren eta interes amankomuna ordezkatzen duten gaien inguruan, ez? Eta horren islada ere ikusten dugu kasu honetan desarmearen inguruan, eta nik esango nuke maitza aipatzen da gizarte zibilaren ekimena izan dela, bai, baina ez bakarrik. Klase politikoak ere erabateko adostasuna eta baikortasuna erakutsi du. Eta nik esango nuke Katalunian gertatu den bezala gizarte zibila eta klase politiko, gizarte zibila eta instituzioen arteko jarrera osagarri bat ere lortu egin dela. Eta horregatik dinamika izan da indartsua, eta horregatik ere frantses estatuak bere jarrera aldatu du. Zeren luzaroan 1984az geroztik politika antiterroristan erabat lerrokatu izan da Espainiar gobernuaren inguruan. Zer gertatzen da, hor ikusi duelarik frente amankomuna zeukala Ipar Euskal Herrian eta alderdi politiko guztiek frente nazionala izan ezik eta gizarte zibileko ordezkari oso zabalak bat egiten zutela, insosteniblea zen berekin mantentzea orain arte mantendu zuen posizioa. Eta Lusoako operazioa da, abenduko operazio bat, alegia ez da duela hainbeste denbora, ez? Jarrera aldatu du, inteligentzia politiko bat erakutsi duelako eta ikusi duelako edo posizio aldatzen zuela edo Lusoa bi ezagutzeko arriskua zeukala. Eta hori politikoki ez zitzaion interesatzen. Bueno, iritsi gara ona eta desarmatu da, naiz eta armagabetzea ez den bururaino eraman oraindik, baina orain eta zer gertatu behar luketarekin. David Plak Garari elkarrezketa batean esan zion, udaberrian egingo dutela eztabaida, zer egin erabakitzeko. Nola ikusten duzu zuek hau? Bueno, zaila ze, aukerak ere ez di asko, ez? Armagabetutako erakunde bezala jarraitzea, izango litzake bat, eta bestea da disolbatzea, eta disolbatzea izan daiteke modu lasaiago batean, disolbatzerako bide hartuaz, edo beste izan daiteke, aldarrikapen bat egin, disolbatzen gera, ez? Beraiek eztabaida dute, eztabaida zaila dute, dispersatuta daudelako eta eztabaidatzea beraien artean ere zaila izango zaielako, baina ez dute erabaki erreza. Edozein kasutan, behin armagabetuta iruditzen zait egokien litzatekeela, nolabait disolbatzea eta bide ematea alderdi politikoei eta gizarte zibilari hemendik aurrera Euskal Herriak hartu behar dituen erabakietan bide emateko, inolako oztoporik jarri gabe, bere papela desagertzen da eta beraz azkenean disolbatzea dela logikoena. Nola egingo duten modu agerraldi bat eginez ez zait iruditzen, horrela izango denik, baina, beraien erabakia da baita ere. Eta gero egingo lirateke beste korapilo batzuk ere askatzeko, eta bera disolbatuko balitz ere presoak hor daude, ieslariak hor daude, esan da, armagabetze honek, bere honek ekarriko duela beste korapilo batzuk azteko modua
bakearen artisauek ere esan dute, hemen ez dela bukatzen guztia, hasi egiten dela, gauza asko daudela konpontzeko, presoen auzia litzateke aurrena heldu beharrekoa? Bai, preso biktima nik uste gai diferentzia daudela, baina... Hor, etaren erabakian, alegia disolbitzerako orduan, presoen eta refusiatuen kontua oso funtsezkoa dela. Oraindik 360 preso inguru dauzka Frantziako eta Espainiako kartzeletan, horietariko batzuk kodigo penal berriaren bidez kondenatuak izan dira, eta horrek esan nahi du, horietariko batzuek pasa ditzazketela 30 urte, baina gehiago oraindik kartzelan, kalkulatzen da 150 preso egongo liratekeela egoera horretan. Eta argi da ona da, etak disolbatzerako orduan, presoen kontua benetan kontuan hartuko duela. Ikusten badu urrengo aste eta hilabeteetan Espainiako eta gobernuko Frantziak beraien politika penitentziarioa flexibilizatzen dutela. Adibidez, gaixorik dauden presoak aske geratzen direla. Pixkanaka, euskal presoak, Euskal Herria hurbildu egiten direla. Alegia, pauso batzuk badaudela maila horretan, horrek erraztu dezake ere disolbatzerena. Edozein kasutan, eta disolbatu ala ez, presoen eta refusiatuen kontua hor dago. Eta horri soluzio bide bat eman beharko zaio, zeren bestela horrek sortuko duena da frustrazioa, haserrea, humiliazioa ere sektore batzuetan, eta hori inoiz ez dagoena etorkizunari begira, eta batez ere elkarbizitza bat lortu nahi da. Orduan, armagabetzearen asuntoa konpontzearen ideietariko bat da preseski hori, desataskatzea egoera. Ikusiz, azken finean, 5 urte terdian, ez dela apenas evoluziorik egon, eta esan daiteke politika penitentziario ere maila batetan gogortu ere egin dela, ez? Preso gaixoen kopurua ere handitu eginda, eta argi dagona da horri soluzio bide bat aurkitu beharko zaiola, ez? Ardura ez da bakarriketarena edo gobernuarena, hor ikusi dena da, euskal gizarteak, euskal alderdi eta sindikatu politikoak modu bateratuan hitz egiten dutelarik, Frantziako eta Espainiako gobernuak mezu hori entzun ere egiten dutela. Eta hor badaukatela zer esana, alegia ardura ez da bakarriketarena testu inguru horretan, baina argi dagona da presoen eta refusiatuen kontua konpondu beharko dela. Ez da arazo bakarra, lehen aipatzen zenuen kontua, biktimena, relatoarena, horri ere eutsi beharko zaio, nahi bada elkarbizitza hori sendoa eta egonkorra izan da. Nik zurekin ados egonda, nik garrantzia ere emango nioke beste gai hoiei ere, ezta? Egia da, etaren disoluzio erabaki horretan berebiziko garrantzia eta lehentasuna lukela presoen gaiak. Baina gizartean gero harremanak, sendotze aldera eta elkarbizitza hobetze aldera, iruditzen zait biktimen gaiarekin batera jorratu beharreko gaiak direla, ze bestela badirudi alde baterako ekimena bultzatzen dela eta agian besteak ahaztuta edo senti daitezkela. Orduan iruditzen zait, batera eman daitezkeen eztabaidak edo ekimena direla, agian dinamika oso diferenteak eramango dituzte, eztabaidak ere diferenteak dira, egia da presoen gaiaren inguruan preso diren familiak edo nahiko antzekotasun handia dute eta biktimen artean kolektiba oso desberdina da, horre beste variable gehiago daude eta ez da homogeneoa talde. Baina biktimak ez dira, maiz komunikabideetan aipatzen delarik biktima, badirudi biktima direla etaren biktimak. Ez, eta torturatuak ere hor daude, eta galearen biktimak ere hor daude, biktima asko dago herri honetan, sufrimendu ugariak eta horregatik esan biktimen gaia oso ez dela bateri homogeneoa, oso anitza da, oso diferentea da, oso... Eta horri ikusten duguna da biktimen gaian aitortzan, errekonozimentuan, reparazioan badaudela diferentzia. Diferentzia handia daude, bai. Gauza bat da, etak ere dituen 800 pertsona gora, gehi zaurituak, eta bar, ez? Gero, kontutan hartu behar da ere, herri honetan... Preso beraiek ere biktima dira, baita. Eta ikusi behar da, zergatik ere atxilotuak eta kartzelaratuak izan diren, ez? Motibo politikoen gatik ere asko izan direlako. Herri honetan 40.000 pertsona izan dira kartzelaratuak, 40.000. Kalkulatzen da, 10.000 pertsona inguru gutxienez torturatuak izan direla. Ebazpena eduki dugu, atzo bertan,
hori da, non, azken finean, ez zaioan, ez dan rekonozitu eta tortura horiek burutu dituzten lau guardia ez diren kondenatuak izan diren eta absolbituak izan diren. Ikusi da Eusko Jaurlaritzaren aldetik ere, zer nolako zailtasunak dauden rekonozitzeko ertzaintzak berak egindako 310 tortura kasuak, Pako Etxebarriak berak zenbatutakoak eta Pako Etxebarrian ikerketa Eusko Jaurlaritzak eskatutakoa den, zer nolako zailtasunak dauden maila horretan alegia. Iduritzen zait, biktimen kontua oso importantea da, zauriak ondo izteko, baina biktima guztiak. Eta biktima guztiak merezi dute azken finean errekonozimendua, aitortza, reparazio eta justizia bera. Zeren badirudi biktima batzuek aitortza moral batekin konformatu behar dutela. Tortura kasuen inguruan zenbat izan dira kondenak oso gutxi. Gutxi izan dira eta gutxi izango dira etorkizunari begira ere. Orduan, iruditzen zait maila horretan ere biktima hitz egiten dugularik, biktima talde batzuek, kolektibo batzuk ez lukete monopolizatu behar, eta biktimak ez dira soilik etaren biktimak, baizik eta askoz ere biktima zabalagoak daude, anitzagoak, eta denak merezi dute azken binean tratu bera. Eta gaur egun ez da horrelakorik ikusten. Ez baino, abian jarri beharko da zerbait, hor dagoen gai bada eta irtenbide bat eman behar zaio, batez ere gero elkarbizitzarako erraztasunak emateko, ez? Ikusten da, kurapilo asko daudela oraindik askatzeko, guzti honetan bakearen artisauen lanak jarraitzen du edo bihar amaitzen da? Ez, bakea ez da indarkaria gabeko egoera bakarrik, bakea den esanahia sakonagoa den zerbait da, ez da? Gauza asko daude oraindikan egoera normalizatu batera eramateko konpondu beharrekoak, ez da? Biktimak, presoak, erabakitzeko eskubidea, hainbat gai daude oraindikan jorratu, uztartu eta landu behar direnak, baina iruditzen, positiboan pentsatu behar degula, ez da, nork esango luke, sindikatu guztiek bat egingo luketela, alderdi politikoekin batera, PNV eta ELAK dokumentu bat adostuko zutela, edo ELAK eta komisionesek, edo UGTek, eta ez dakit, Arnaldotegik, eta hori gertatu da, ez da, ordune, hasi bargea pentsatzen, gure artean ere badaudela adostasunak, ezkeala beti eztabaidan eta ikamikan ibili behar, adostasunak egon baditugula, eta agian, horiek sakontzen ere hasi beharko gerala. Ez da, askotan igual lerro bat da gure elkartasun puntua, baina agian esaldi horretatik abiatu behar gea, parrafo oso bat egin arte eta azkenean folio oso bat idatzi arte, ez da, baina iruditzen zait hasi behar gerala gehiago hori lantzen, positiboan eta adostasunak posible direla, naiz eta gaiak oso komplikatuak izan, eta orain arte elkarrizketarako bidea ematen ez zutenak ere posible dela. Nik uste positiboan pentsatzen hasi behar gerala. Biok egin diozuete referentzia aste honetan Hego Euskal Herriko alderdi eta sindikatuek, PPS-ik besteek eman duten prentsaurrekoari. Eta haiek, prentsaurreko horretan, beren gain hartu zuten gatazkaren ondorioak gainditzeko ardura ere. Hor ere egongo da sakontzeko bide bat. Hori da, azken finean, beste gai guzti hauetaz ere, dirudi konpromezua hartzen dutela, beraien arteko adostasun horiek jorratze aldera edo bilatze aldera, eta importantea da, beraiek onartzea, ez da, badutela beste gai batzuetan ere ados jartzeko aukera, ikusi dute, hori positiboa da, hori jarri behar dugula balorean hemendik aurrera. Orain arte ikamikan egon gea, ez gea elkarru entzun, ez gea elkarru lertu, baina ustete horri buelta eman behar zaiola, ez? Beti esan izan digute, indarkeria amaitzen denean, gauza guztietaz hitz egin daiteke, egia, orain hasten da garaia horretarako. Bi gauza, bata da empoderamentuarena. Alegia, demostratu da, bai gizarte zibileko ordezkariak, bai instituzioak, bere gain hartzen dutelarik, azken finean, ekimena eta determinazio erakusten dutelarik,
egoera oso komplikatuak desblokeatzeko ahalmena dukatela, ez? Eta bigarrena da exigentzia, eduki behar zaiena eragile horien arabera. Alegia, deklarazio esko egiten dira, maiz ikusten da, interes partidista gaina hartzen diotela herriaren interesari. Uste dut, gizartetik ere exigentzia maila bat ere plazaratu behar zaiela, esanez, orain ordua da, tenorea da, azken finean, erabakiak hartzeko, ambizioz jokatzeko, ez txikira jokatzeko, baizik eta hundira jokatzeko, Ipar Euskal Herriak uste dut lekzio bat eman duela zentzu horretan. Eta iduritzen zait, hegoaldeari orain tokatzen zaiola pausoiek emate. Egia da, azken 5 urteetan pausoak eman direla, elkarbizitza hobetu egin dela, egoera politikoa normalizatu egin dela, baina iduritzen zait, instituzionaldetik eta alderdi politikoen aldetik beren ardurak asumitzeko ordua dela eta hitzetatik ekintzetara pasatzeko tenorea dela. Eta hegoaldean ere, diferentziak daude. Nork esango luke, Nafarroako legebiltzarrean, osoko bilkura aretoan, torturaren inguruan eztabaidatzeko aukera egon zitekenik upenek legebiltzar horretan duen indarra kontutan hartuta, eta aste honetan bertan izan ginen, ez da, torturaren inguruan foro sozialak antolatutako ekimen batean. Eta abenduan ere antzeko ekitaldi bat egin zen, biktima guztiek biltzen zituen beste ekimen batean. Eta hor, hegoaldean ere, iruditzen zait, Nafarroak ere baduela beste plus bat Euskal Autonomia Erkidegoak oraindikan erakusten ez duena. Eta beti nik sinistu izan dugu egoera hobean ginala Euskal Autonomi Erkidegoan abertzaleok. Eta aldiz, iparraldekoek eta baita Naparrek ere, Naparrek agian, beste maila batean, baina erakusten zaizkigu, badaudela beste modu batzuk eta badirela aukerak beste modu batetarako kudeatzeko gai guzti hauek, ez da? Eta nik uste Naparroa ere lekzioak ematen ari direla, Naparrak. Hala ere, iparraldera begiratuta, Frantziako hauteskundeak ere ate joka dira. Horrek zer eragin izan dezake guzti honetan? Prezeski, bakean artes hauek esan zuten, kontutan izanik hauteskundeen lehen itzulia aprilaren 23an dela, nahi izan zuten aldez aurretik ekimen hori hartzea. Ez dagoelako argi azken finean, hauteskunde horiek ze emaitza emango duten. Argi dagoena da Alderdi Sozialistak ez duela errepikatuko karguan, sondego guztiak adierazten dute Macron eta Marine Le Pen izango liratekeela bi sailkatuak bigarren itzuliako, eta horrek incertidumbre bat ireki egiten duelako, inok ez dakielako zehazki gobernu berrian nok osatuko duen, lehenengo hauteskunde presidentzialak daude, baina gero ekainean hauteskunde legislatiboak, parlamentarioak, eta orduan hori argitzen ez den bitartean zaila izango da ikustea nork aginduko duen, ze politika aurrera eman izateko, eta gobernu berria osatzen denean, jende berria sartuko denean, denbora bat beharko duela azken finean gai horietaz jabetu alizateko estatu gaiak direlako eta gai oso sensibleak direlako. Orduan, hori ikusirik nahiago izan dute antizipatu, gauzak panorama nahiko argi zegoen bitartean pausoak eman, kontutan izanik François Hollandek ez duela errepikatuko, ez dela berriz ere hauteskundeetara aurkeztuko, eta seguruenik nahi izan duela bere balantzea zertxo bait hobetu eta aztarna bat utzi azken finean historian, bere gobernupean egingo baita azken finean armagabetze prozesu hori. Orduan, timing politikoa ere oso importantea da, kalendario politikoak badauka bere zeresana, eta hori kontuan hartu dute bakearen artes hauek. Ikusiko dugu nola gelditzen den panorama, kontua da gauza Frantziako hauteskundeek uzten dituzten bezala utzita ere, korapilo asko egongo direla oraindik askatzeko. Bakearen foro sozialeko bozeramailea zarazu, nun jarriko duzute fokoa aurrerantzean, non eragingo duzue lanik baduzu? Bai, gu dagoeneko baditugu hainbat ekimen indarrean, ez da? Badegu bat memoriaren inguruan, ekimen bat egingo dugu Gernikako bombardeaketaren urte hurrenean. Xumea izango da, oraindik ez ditugulako baldintzak memoriaren inguruan foro sozialak ohikoa dituen horrelako ekimen irekiago bat egiteko, baina ekimen xumea baldin bada ere, lehenengoa dela kontutan izanik memoriaren inguruan egingo dugu horrelako ekimen bat, indarrean dago edo abian jarrita dagoeneko presoen inguruko beste lan hildo bat, bertan etxerat senideak eta sare
eragin sozialek dinamizatuko dutena, biktimen inguruan ere, Nafarroko legebiltzarrean egindako ekimen hori ekarri dut gogora lehen, eta hori izan zen hasiera, eta horrek ere bere urratsak ematen joango da. Eta, orain hasi berri dugu, aste honetan bertan, torturatuen inguruko beste lan ildo bat. Hoiekin batera asmoa dugu baita ere, prentsa, hemen gaina berria egunkarian dagoen honetan, nola tratatzen ditun gau guzti hauek prentsak horren inguruan, eta kazetariekin ere horrelako lan ildo bat indarrean jarri da, eta oraindik hori diseinatzen ari geran zerbait da. Eta, gero emakumeon parte hartzea prozesu hauetan ere lantzeko azteko, lehenengo bilera batzuk ere egin ditugu. Orduan, badegu oraindik nun aritu, ezta? Baina, guzti horretarako badaude dagoeneko Euskal Gizartean, hainbat talde eta eragile osatuta, eta, guztien parte hartzearekin, gure lanak ea ze fruitu ematen ditu. Baina, ni positiboan nago, oraingoan. Bereko Irigoyen goizean esan du irratian, iraganak banatu bagaitu, etorkizunak batu gaitzala. Posible ikusten duzue? Bai, uste dut, azken finean, herri guztiek beraien historia daukate, beraien memoria daukate, memoria hori evolutibo da, eta azken finean, historiari, iraganari begiratu behar zaiola etorkizuneko perspektiba batean. Alegia, nik maiz belaunaldien kontua aipatzen dut, alegia, pentsatu behar dugu guru seme-alabetan, eta azken finean, ze gizarte utzi nahi diegun, ze etorkizun prestatu nahi diegun, eta azken finean, hoien arabera, eta hoien interesak eta etorkizuna kontuan hartuz, iraganari begiratu behar diogu, zorroztasunez, anistasunez, bere gordintasuna kontutan hartuz, epatu duzun bezala iraganean sufrimentu asko egon direlako, gatazkak oso minberatsuak eta odoltsuak izan direlako, baina beti ere klabe positibotan eta etorkizunari begira eta gizarte kohesionatuago bat eta elkarbizitza hobe bat sortzeko asmoarekin. Bai, ni ados nago, esan nahi, ja asko sufritu dugu eta orain, beste bizipen batzuk bizitzea tokatzen zaigu, ezta? Positiboan, nik uste aukerak egon badaudela. Iruditzen zait, desadostasunak egongo dira, baina, beti ere bilatu, empatizatu behar da, aurrean dezun horrekin, saiatu behar gehiago ulertzen, biktima batzuk zergaitik dituzten horrelako jarrerak, edo presoen familia batek zergaitik dituen bestelako pentsakera batzuk, edo iritzi batzuk, empatizatu behar da, saiatu behar gehiago elkar ulertzen, denontzako dago tokia hemen, eta hasi behar gehiago eraikitzen. Dagoeneko gauza asko suntxitu ditugu, baina eraikin behar da. Onaino gure gaurko tertuliatxoa, eskerrik asko bioi hemen izateatik. Zuei. Eta ikusentzule datozen ordu zirraragarriak datozkigu informatiboki. Eta gainean egongo gara, berrian lantalde zabala dugu Baionan gertatzen den guztia jarraitzeko, eta hemen ere erredakzioan prest egongo gara, haiek bidalitako informazio guztia aldetuta, xehetuta, zuei helarazteko. Saiatuko gara informazioaren jarraipen zorrotz eta zehatza egiten. Gusto baduzue, zerbaitetarako balioko dizuelakoan, eskerrik asko eta hurrengora arte.